joan ziren patroi banarekin, mutil bizkor bikain eta guzti zonarekin, Manuel Olaizola eta Loidirekin, Duranga Atxaga eta Manterolarekin, baliak egindako saltuta marruak, ziran izugarrita ikaratzekuak, atzera egin gabe hango arriskuak, arpoiakin hil zuten antziran hanguak, bostxailupak giranda ez dian balia, gizonek egin zuten baineko pelia, ikusi zutenian mila doitoa, legorretik ambazan bi bat atxalua, 12 metro luze gerria marlodi, guztan pala lauza bala albuetan pala bi, Espainetan bizarrak beste hilera bi, horraziak bezala baintzauzkan ederki, gorpuzezan mila eta berreun arrua, beste berreun minga eta tripa barruak, gutxi janaz ez egon bat ere galdua, tinako 6 pesetan izan zan saldua, gertatu behar jarri dut egiaren alde, hau horrela ez bada jendiari galde,